También varios de ellos, por el cielo, por otro lado, desconfidencial.
Vale, 5 minutu usteko aurkezpenak eta guzti egiteko, eta minutu behartzen dut. Mogulea izan dut? Gure Bartzelonara jungian ikasketa bidaian, eta Bai, zegoz? ondo. Ia, ez da, ondo. Irakasle bat, Gernik erratiotan ez aritutakoa, hemen digan frontoiak ezagutu behar ditu. Ara jungian, balde horrena Siempre mientras más cerquita, mejor. Vale. Kontuz, egurra asko zu behar. Ez que, nik dala moitu ditut, leheno. Eta ez neriak ez dut. Eixeri nahiz da dala moitu ditut. Zertako, ¿por qué está esto? Ai, hauek ez ziago da. Egon kor mantentzen bada bintzat, onkie. Beste. Bai, Mantenduko bai. zaitun, Ondo, ondo. Hostia, A ver, danak. A ver, laburpen txuke bat. Banda da hori. Hombre, zei bikote jugatuko dute torneo bat, talde bitan banatuta. Talde bakoitza ligazioko 3 partida, talde bakoitza laurreka zelkatzen da. Venga. Tiebas da, ez da tiebas. Tiebas, sí. Pena izan zaba, nioz, irazteko aukero que nungu. Aurretik mugian gaina bukera. Bai. Da, Sarai, hori da, hau bida, ez da? Bai, Sarai, bai.
Maite. Esateu, ingenieritza matematika suspenditu batxillerrian fizika eta dibujo tekniko suspenditu batxillerrian, fizika eta hauek ez daik dut Ez, inotan Donosti. Ingenieritza gehiena da uste. Esateu gaina, adibidez, karrera batzuk ez duela merezitu gaur apuntia. Adibidez, IBEF publiko asko zaudea. Horitzako, instalazio hauek aldetik Gasteiz dela gainea, Euskal Herri mailan onenetakoa eta Espainia mailan oso ona eta Europa mailan oso ona instalazioa ditu. Ordu, IBEF ikastia edo magis bat ikastia pribara jutia ez duela merezi. IBEF, aparte, daude fakultate guztiak, eta gero aparte IBEF Mendizorrotza dira. Zakit hasi beharko dut, edo... Beha isiltzen baldin bada, isilduko ala espero, Jodeu. Pelota aukeratzen edanien jabaz. Behin pasei hori. Ikusten etxidan, ez da ikusiko duen, baina kamera gure dira izan Bai. Eta kamera hori da. Eta bestea, hori igual gure ezako izango da bakarrik. Igual enfokatza ditula. Hori ere. Monteiko zeak dira. Bai. Hortziak bai. Puntu honu.
asko luzatzen ez baldin bada, puntua gazteko moduan. Nik behintzat ez. Izitu beharra du nozake. Hiru alde, gertun aldin bada. Eskerra, presentak egon bestela, peligro balenta. Erriko pagiztu, Mendiburu. Mendiburu. Mendiburu, zena da. Ez mendiburu. Segituko du noaz, segituko. Arratsaldeon ikusentzuleo, Iruñeko Labriz pilotalekuan gaituzue gaur, bigarren urtez segidan Ados Pilota Klubak San Fermin txapelketa edo San Fermin torneoa antolatu du eta iaz uztailaren bostean izan zen finala eta bigarren urtez segidan egun berean Peñen eguna edo San Fermin hasiera bezperetan antolatu dute finala aurten ere iaz antolatu zuten gisa berean eta jara finalistak prest dira, Gorriz Ainhoa Ruiz Infanteetan, Mendiburu hariko dira, Urdinez berriz, Jere Iturriaga eta Irantzu Etxebeste Arroagirre, arratsaldeon. Arratsaldeon nahi. Finala aste ardaune batetik bestera ekingo diote Ainhoa Kanek Jerak eta Irantzuk lanari, 22 izango da finala, esan beharrik ere ez dago. 7. partida, txapelketari dagokiona, bi bikoteak merezimendu guztiarekin etorri dira gaur hona Iruñera finala jokatzera. Zer nolako traza hartzen diozu partidari? Bueno, txapelketa ninduena ikusita, bi bikote senduenak iritsi diala esango nuke. Irantzu oin artea aurrelaia izan da, baina azken aldian atzelai dabil, da oso txapelketa gona jokau du, atzian sendo eutsi dio, eta bueno, hierak asko laguntze dio atzelaiai. Eta Ainhoak ikusten dugu, lehendik ere bagenekien, baina bagenekiena berretsi egin du, sakearekin min handia egiten duela eta lehendabiziko tantoa horrelaxe lortu du, sake ez lortu du Ainhoa Ruiz Infantek lehendabiziko sakea, bat eta huts, eta bere arma nagusiari hasi zaio etekin ateratzen Otxandiarra, sakearekin badakigu zer nolako mina egiteko ahala duen eta ahal horri etekin ateratzen hasi zaio. Hori da, bai, Ainhoan arma nagusitako bat sakia da. Sakiakin mina handia egiteu, gaina asko mazte hartzeu eta luze atatzeitu. Orduan horratzian pelota pixu handia hartzeu, da atzelaia beti lanak ematezko. Lehen da bizit. Esan, bai. Bueno, eta hori, bikote gorriai dagokionez, han oso segurua da horixe azpimarratuko nuke, bi eskuak sueltu dazka eta normalian ez du bate faiatzen. Lehendabiziko tantoa pilotaka da bakarraren ondoren erabaki da eta hauxe da finalaren tanto piloteatuetan lehendabizikoa, orotara jokoan den bigarrena, bat eta huts momentuz Ruiz Infante eta Mendiburu aurretik, txokoan Ainhoa, gortxe traba egin dio
Irantzuri, baina moldatu da azkenean Beratarra pilota jasotzeko, Sotamanoz Iturriaga, Mendiburuk atzera, bi kuadro terdingurutik, ez dugu oso ongi ikusten, kameretako bat pare-parean baitaukagu, eta horrek ez digulako behar bezala ikusten uzten, baina tira, saiatuko gara ahalik eta txugunen eta ahalik eta finen komentario lanak egiten, baina ditugun oztopoak direla eta ez dugu lan erraza izango, tantoa amaitzeko pilotaka da atzera bideratu du Ruiz de Infantek eta horrelaxe lortu du tantoa, bieta huts. Ba, ikusi dugu, ez da, gorriak atakatzen eta urdina defenditzen ibili dira tanto honetan. Da, ikusi dugu, ba, Iera eta Irantzu oso ondo ulertze duela elkar. Ikusi dugu, ba, Iera Sotamanoz nola sartu dan Irantzu laguntzeko, Irantzu txokoa ba, defenditzea nola jetxi dan. Handikaren partida hasiera besteik ez da, eta oingo ikusten nahi geha, bi bukotiak elkar ondo ulertze duela. Eta behin baino gehiagotan egin behar izan dute toki aldaketa Nafarrek, eta behar bada partida guztian zehar horrelakoak gehiagotan egin beharko dituzte. Ainoa eta Ane pilota mugitzeko zaleak baitira, eta jokoa aldrebesteko zaleak. Hirugarren 15 jokoan atzera Jera Iturriagak, han Mendiburuk eraman, 3 terditik Jerak zabaldu, zabalaldetik moztu Ruiz de Infantek jaso Iturriagak, atzera Ruiz de Infantek Sotamanoz, kuadro biterditik Etxebestek, ongi moldatu da hor Mendiburu, gero moztu Iturriagak eta tanto bat eta bi. Bai hori da, ikusi dugu azkeneko sake haurea Ainoak oso sake hona eta dula atza eta bazterrea leheno esan duen bezala. Eta bueno, Iera hasi da bere jokua erakusten, ez da aurreko kuadrotan normalian dejada asko eta mosketa asko iteitu. Eta hain gontan ikusi dugu, hor pelota oso ondo jetxi dula eta Ainoak ezin izan du altxatu. Eta ez dakit, oraingoan kamera mugitzen ari zaizkigu, baina arazoa berdintxua dugula esango nuke, kamera gure pare-parean jarri baitute, eta kamerak ez digu behar bezala ikusten uzten, baina dira, moldatuko gara ere, oztopo kontaketa ongi egiten, moztu, Jera Iturriagak, Mendiburuk atzera, pilota arrotzen alegindu da hor, Beratarra Irantzu Etxebeste, baina ez da ongi jarri pilotara, oraingoan berriz ere atzera, nik uste hemen ere kateatuta geratu zaiola, luze astindu, Mendiburuk, 5 terdia, baztertuta, jasotzeko behar bezala moldatu da. Beratarra, oraingoan txokora ezkerraldera baztertuta, txokoan dejada orain Ruiz de Infantek, eraman Jerak, doi baina jaso, gero atzera Ainoak, ongi moldatu da. Hor, Irantzu Etxebeste, eta gero luze pilota, 6 eta 4 denean jarri. Mendiburuk, ekarri, Etxebestek, zabalean dejada oso, na Ruiz de Infantek dejadarekin erantzun dio Iturriak, eta horrengoan zabalera luze xamar, berriz ere gaizto jarri. Ainoak tanto nahasia eta mugitua ikusten ari gara, lau pilotariak batera zein bestera mugitzen askotan ikusi ditugu, eta tanto oraindik jokoan dugunez, behar bada izango da, ez ustekoren bat, pilotarietakoren baten eskuan, baina ez azkenean Iturriagak baztertu gaizto jarritxoko inguruan, eta horrela lortu du tantoa bina. Hori da, bai, ikusi dugu oso tanto moitu da, eta bi bikotiak erasuan, bi bikotiak ondo defentsan, eta pelota aldatu aldute urdinek. Uste dut, pilota aldatu dutela, beroketa ariketetan ari zirela, Ane Mendibururi pilota batek burutik pilotak burutik pasa duan Mendiburu, oso biztia den seinale, eta pilota biziarekin hartzen, sake hartzen badute, min handia egin dezake bereziki Ruiz de Infantek, eta pilota motelagoak zengo dituzte seguruenik gordeta materialerako saskian, Jerak eta Irantzuk. Ba, ikusi duguna leheno, beroketako pelota hori ez da, hoxai aldian erabiltzen, baina esango nuke ez dut, leheno sakia probatzen ibili da Jera. Ura arroagoa zen, gainetik basadu pilotak, botea bere buruaren gainetik egin du. Zazpi ingurura erraz botatzen zu. Eta pilota horrek partida erabat alda lezake, bereziki sakea duen bikoteak.
behar besteko mina egiten baldin badu pilota horrekin. Partida erabat pikotearen aldera joan daiteke. Bosgarren 15 dugu uneotan jokoan, Aide sartu nahi izan du hor Gero Iturriagak, eta gero azkenean barkamen askatu dio Irantzuri. Irantzuk ere hurbil baitzuen pilota eta jotzeko nik uste prest egoela, baina azkenean lanak arindu eta zama gainetik entzearen Jera sartu da beratarrari laguntzera, eta ezin Airaz moldatzen saiatu da, baina azkenean txapazpira joan zaio. Bai, hori da, nik uste atzela jantzeko pelota zala, baina ikusi dugu baita ere Gorriak, Ainoak pelota azkar bajatzeula, eta hor txokoko hortan mina ondila egiten nahi diala, bai Ainoa eta baita Hierarea, así que nik uste partidan zihar gehiotan ikusiko dugula aurreko joko hori. 3 eta 2 markagailuan sakea Ruiz de Infantek eraman Iturriagak, atzera gero Bizkaitarrak bostera baztertuta, ezin bueltatu Etxebestek 4 eta 2. Atzean Ainoak lortu duen bigarren, hau ere oso gaizto jarrita, erantzunik ez eman, gero Etxebestek. Bai, bikote Gorria egia esan partida hasiera honetan komoda ikustea, pelota ondo mugitzue, bai aurreko kuadrotan, da gero oso ondo aidea baztertzen bai Ainoa eta baita ere atzetik, pareta bilatzen eta urdinen ezkerra bilatzen. 4 eta 2, sakea 5 eta 4 denera Ruiz de Infantek, gaina hor bote arraroa egin dio Irantzuri eta moldatu, eta nik uste oraingoan ere egin duen adierazpenagatik, keinuagatik ez dela ongi jarri eta behar bezala ez duela jo. Orain artean tanto honetan jo dituen pilotakada guztiak desenoso xamar jo dituela, baina tira, ari da moldatzen, oraingoa hobeago jo du, eta ea badatorren bere onera, hau baztertua apera, zabalaldetik Ruiz de Infantek moztu, atzera Iturriagak bitarditik mendiburu. Azkenean eskumaz, ezkerrez jotzeko prestegoen, baina azken unean eskua aldatzea erabaki du Uartearrak, Sotamanoa Iturriagak, Ruiz de Infante bat etarditik dejada zabalera, eraman Jerak zabaldu, Ruiz de Infantek ekarri Jera Iturriagak bere burua lurrera botata, atzera gero Sotamanoz jaso doidoi Irantzu Etxebestek eta gero dejadarekin tantoa bukatu du. Ainoa Ruiz de Infantek 22 urteko Otxandiarrak tanto mugitua, tanto guztian zehar defentsa lanetan aritu behar izan dute urdinak, eta gero azkenean aukera eduki duenean ez dio muztina egin Goxokiari eta dejadaren bitartez tanto amaitzea lortu du Ainoak. Bai, tanto beharra izan da, jendiaren danak txaloka aidia, da esan dauna aurreko kuadrotan Ainoa pelota bajatzen saiatukoa, eta beste honetan tanto hau Gorriakin badute ere urdinak defentsa oso ona erakutsi du, hor Jerak bi pelota oso zaila altzatu ditu, da Irantzuke atzeko hortan Sotamanoz ondo kurritu pelota. Eta kantxa. hasierako hartan ere bai, beraz ikusten da Jera eta Irantzu defentsa lanean aritzeko ez direla bat ere ekiluko, eta lan egin behar badute, egingo dutela. Aipatuko dugu, orain artean zemaitze izan diren bi taldeten banatuta jokatu duzu txapelketa, taldean Aldaregia Ruiz de Larramendi, Ruiz de Infante Mendiburu eta Arri eta Mujika bikoteak izan dira, eta betaldean berriz Etxekolonia eta Zuzeunaroa, Barrokale eta Orbegozo eta Iturriaga eta Etxebeste. Txapelketa ekainaren 10ean hasi zen Irun Berrin, eta bertan 22 eta 11 Barrokaldek eta Orbegozok irabazi zituen zuei, Etxekoloneari eta bioi. Gero Tiebasen ekainaren 18an doi galdu zen duten Iturriagaren eta Etxebesteren aurka 22 eta 21. Ubiden sartu ziren jokoan, sartu ziren txapelketan Ruiz de Infante eta Mendiburu, eta orduan 22 eta 8 hartu zituzten mendean Andrea Aldaregia eta Olatz Ruiz de Larramendi, eta aitzin asteburuan, aurreko asteburuan izan dira beste 3 partidak. Ruiz de Infantek eta Mendiburu 22 eta 17 irabazi zieten Erratzon, Arrietari eta Mujikari, eta partida horretan garaipena lortuta eskuratu zuten bertarako txartela, eta Arroitzen gauza bera egin zuten Iturriagak eta Etxebestek Barrokale eta Orbegozo 19an utzea lortu eta gero. Sakez kasu honetan berriz ere
Otxandioko sakatzailea Ainhoa Ruiz de Infante ikusi dugu, eta tantoa sakearen bidartez egitea lortu du, 6-2, eta datuekin amaitzeko aipa dezagun, igandean jokatu zela sistema txapelketan ligaskan ezer erabakitzeko jokoan ez erretzen partida, eta bertan Arrietak eta Mujikako 22, Aldaregiak eta Ruiz de Larramendi 17, Izeba Ioben arteko partidan, Olatzen eta Maiteren herrian, Eulateko jaien barruan. Hori etzen txapelketarako puntua garria izan, sailkapen osatzeko baina beste ezertarako ez. Eta horren ondoren, eta 6 partidak jokatu eta gero Ruiz de Infante Mendiburu eta Iturriaga Etxebeste bikoteak heldu dira gaur Labriten jokatzera. Eta momentuz 6-2 aurretik dira Gorrizari diren Ainhoa eta Ane. 9. tantoa jokoan Iturriaga Lauterditik atzera. Bai hori, leheno aipatu dutena ez da, hierak asko laguntzeio atzelaiai, bai saketan da baita jokuan ziarre. Da oain ikusten egia bai aurreko tantotan da baita tanto hontan bertane. Nola jutean atzea, ba atzelaiai atzelaiai pelotak entzea. Irantzu gainera normalean aurrelaria da eta aurreko kuadroetan jokatzera ohituta dago, baina txapelketa honetan eta San Fermin torneoa hasi aurretik ere egin zituen atzelari gisa proba batzuk eta proba horien guztien aritik erabaki zuen atzeko kuadroetan jerarekin batera aritzea, eta ongi aritu da txapelketa guztian zehar eure jokatu dituzten aurreko partida bietan, baina partida honetan finalean orain arte diferentziak markatzen eta aldeak izentzen ari den pilotaria Ainhoa Ruiz de Infante dugu, aurrean zein sakearekin min handia egiten ari baitzaile aurkariei. Bai, bueno, alare gero urdineke ez du tanto egiteko eze asko behar, esan naiz da defentsan aritu hierai eskura datorkion pelotazo bat nahikoa du tantua bukatzeko. Eta bueno, beste sakear bat, Ainhoana, beste tanto bat sakez. Hau 3. du, aurrez beste tanto bi eginak zituen sakez, eta hauxe sakearen bitartez egindako 3. Bizkaitarran entzat, txapelketa honetan jokatu duen bizkaitar bakarra da Ainhoa, eta okerrez banago, klubean ere, bera dugu Bizkaiko ordezkari bakarra, promozio mailan izan zen, beste pilotari den bat, binakako txapelketan promozio mailan Bizkaitik, baina egun plantillan finko dagoen bizkaitar bakarra bera dugu Ruiz de Infante. Beste 15 jokoan, atzera, han Mendiburu bitarditik, herria sartuta pilota atzerantz bidali da, ongi moldatu da jasotzeko Etxebeste, eta berriz ere atzera Mendiburuk, Lauterditik Zabalera, Iturriaga, Zabalera berriro Ruiz de Infantek, eta hor defentsa lanetan aritu behar izan du jerak, eta azkenean errefera hori kanpora joan zaio, 9-2. Bai, nik uste bote okerraen diola hanka lurrian frenauta gautu zaiola hierai, bestela biltzeko pelotasun hori. Da, bueno, azkenengo tanto hauetan, irantzu pelota gehiago gozatzen, da gehiago norabidetzen ikusten nahi da. Sartzen ari da pilotak eskuan, eta hasiera batean Bizpahiru pilota ikusi dizkiogu, aurreko 15 batean deseroso xamar eta gozakaitz jotzen, baina ari da sartzen partidan, hasi da pilotak berak jo dituen bezala jotzen, eta pilota apur bat gehiago eskuan sartzen eta gehiago gozatzen, baina hemen sakekin min handia egiten jarraitzen duena Ainhoa dugu 10-2, eta jada sakez egindako 4. Bizkaitarrentzat, 10-2 hau ere sake baztertua, irantzuri eramatea ezinezkoa gertatu zaiona. Bai, eta pixkanaka bikote gorria aida tartia zabaltzen. 8 tantorena zuloa, eta horrengoan aipagarria nola Ainhoak auspotu duen, birritan esan baitio bengane, eta bikotearen arteko uztarketa hori ere garrantzitsua da, eta ikusten dugu, ondo elkarru lertzen dutela Ainhoak eta Anek. Beste ekintze bat jokoan, 10-2, 3 Mendiburuk atzera, Iturriaga, luze. Lautigane atzera, Lauter dira gaiztotu, bostetik ez dinekarri. Etxebestek, 11 eta 2,
atzean egindako lehendabiziko tantoanek eta bestela ere egindako lehendabiziko hause. Eta heldu dira lanerdietara 16 minutuan gorriak. Hori da, leheno aipatu deu, hane oso ondo idala baztertzen pelota. Eta, bueno, indun lehenengo tantua izan badare aurreko pelota zutane danetan behartu ditu bikote urdina askotan behartu du ezkerrain jotzea eta gero horri esker Ainoak atakatzeko aukera izan du. 11 eta berriz ere bator, lasterkalditxoan Ruiz de Infantesak ateratzera, lauter dira, pixka bat zabaleratu egin zaio Etxebesteri, baina arazorik ez du eduki pilota hori jaso zezan, berriz ere bostetik, ongi moldatu da. Kaso honetan Etxebeste, Ruiz de Infanteri kentzeko oinako pilotaka jo du, eta berriz ere defentsa lanetan erabat murgilduta urdinez ari diren Gera eta Irantzu, eta oraingoan Bejabaren bitartez tanto amaitzen saiatura, baina Ñako hori txapada joan zaio. Ruiz de Infanteri 3-11 eta zuzenean pilota aldatzeko deliberamendu egin dute Gerak eta Irantzuk. Bai, hor Ainoak botatako dejada hori ondo botatakoa zen, hortxe zegoen zulua, bilak Gera eskubira eta Irantzu atzaka zijoalako, baina bueno, txapa jodu eta 3. tantua bikote urdinarentzat. Eta musikarik ederrenaren antzera, entzun duten txapa Iturriak eta Etxebestek 3-11 pilota aldatzea lortu dute, eta orain jokoaren ekimena ere urdinena izaten den hori komeniko litzaieke eta partida iraultzen saiatzeko. Txokoan Gerak ongi moldatu da Mendiburu, atzera Iturriak, eta oraingoan berriz ere mugitu digute kamera eta ez batera ez bestera, eta 3. aldian ere txarrera. Kanpora joan zaio Mendibururi 4-11. 4-11 ikusi deu, esango nuke pelota hau gehiago erabilitako pelota badala, gutxio atatzea atzian eta bikote urdina antzat hori hobeto izango dela, bai Irantzuk defenditzeko eta baita Hierak dejada botatzeko aukera izateko ere. Pilota lasaiagoa da, jabalagoa, jokoa luzatzea ahalbidetzen duena eta behar da bestelako joko bat egin nahiko dute pilota honekin Gerak eta Irantzuk, Bipar eta Arroxamarra. Ruiz de Infante atzera gero, Mendiburuk, Etxebeste, lauterditik eraman Ruiz de Infanteak 3 baztertutako pilota, baina ekartzeko gauza izan da Ainolako eragozpenik gabe. Iturriaga 3 atzera, hanek lautik atzera. Ikuste deu Hiera hor lau inguruan dabilela atzelaiai laguntzen. Eta bueno, 5. tantua bikote urdinarentzat, aidia pixkanaka aldia murrizten. Bai, eta hautsa du Ainoak, lehendabiziko akatsa, lehendabiziko utxa, 5-11, hor nik uste lehen bezala dejada egiten saiatu dela, eta lehen txapara joan bazaio, orain koltsuira, txapazpira joan zaio, eta bi dejada alegin, biak ere ustelak, txapazpira edo eta txapara. Joandakoak 5-11 eta ari dira pixkanaka aldea murrizten. Sake ona. Urdinak, Nafarrak. Sake baztertua, baina bi gainera mana Mendibururen partetik, eta kasu honetan ere dejada baliatu gura izan du Gerak tanto amaitzeko, baina hau ere txapara joan zaio, lehen Ainoari joan zaion legez, 12-5, eta berriz ere pilota aldaketa horixe jakinarazti die Nafarroako Pilota Federazioko Mikel Sarasa erizel epaileak, eta pentsatzen dut Ainoak eta Hanek lehen erabili duten pilota uraxe aterako zutela berriro kantxara. Bai, nik uste bikote gorriak pelota bixia nahi dula, jokuan atzian kargau eta gero pelota fuerte jetxita hor ezkerra bilau eta bikote urdina behartuz, así que 12-5, sakea luzea Ainoarena, 6 dira eta 7 eta 4 den ingurutik ezin jaso Irantzu Etxebestek, haserre bere buruarekin etorri dira, atxeden zatera. Hori da. Atxeden eskatu du bikote urdinak. Amairu eta 5, aurreko sakeak laburrago atera ditu Bizkaitarrak, oraingo hau luzexeago.
baina emaitza berbera eman diete saketako bostek eintzat, sakez bost tanto amaitzea lortu baitu. Ainoa Ruiz Infantek, zenbakiak errepasatuko ditugu, Ainoak sakez bost egindako, atzean beste 3 eta dejadaz moztuta eta luze jota bana, eta biak atxere bai, Anek egindako bat atzean eta galdutako beste bat, Jerak moztuta bat eta txokoan baztertuta, txokorantz baztertuta beste bat, eta biak atx, eta Irantzu momentuz markagailua egindakoen eta galdutakoen markagailua estreinatu gabe dago. Ez egindakorik ez da galdutakorik ere. Hori da, eta azkenengo sakiei dagokionez, naiz da erdiparea eta duen hor oso atzea bialdu du eta hor beti pelota pixua handia hartze orduan. Gerrilla ondo sartu ezian, pelota horiek altzatzea oso zaila da. Berriz ere luze labur geratu zaio erantzuna Irantzuri, eta ezin jaso beste tanto bat sakez egina Ainoarentzat 14 eta joaten ari zaizkie Irantzuri eta Jerari, Ainoa eta Ane 14, aipatuko dugu iazko finalean hemen izan genuela Ane Mendiburu, orduan Enei Zarrietarekin batera jokatu zuen, Andrea Aldaregiaren eta Maite Mujigaren aurka, eta lehen edizio hori bi nafarrek. Andreak eta Maitek irabazituten 22 eta 12 finalean Arrieta eta Mendiburu aspiratu eta gero, eta aurten du lehendabiziko San Fermin torneoaren txapela irabazteko aukera Anek eta beste 3 ere bai, beraz txapeldun berriak izango ditugu, irabazten duenak irabazten duela. Hau ere sakez egina izan da, eta 15 eta 5 taldea gero eta zabalagoa, eta nik uste Jerak Irantzuri proposatu diola tokiak aldatzea, eta Irantzu gaurrerantzko bide hartu eta aurreko kuadroak zaintzea. Enez fija, baina nik uste Irantzu pixia partidatik atatzen nahi dela. Baina, alare Irantzu kondo guzti dio pelotai, da tanto bat itia lortzen maue berriz pelota aldau eta partidan segituan sartu. Beharrezko dute, premiazko dute, ahalik eta harinen tanto egin eta materiala aldatzea, eta tanto egitearekin eta materiala aldatzearekin batera, jokoaren ekimena ere urdintzea beharko lukete. Jerak eta Irantzuk oraingoan lautarditik ezin, Ane Mendiburuk 6 eta 15 eta badatoz berriz ere, saskira eurei komeni zaien materialaren bila. Eta aurreko pelota atera du ezta? Nik uste bat zenbakiduna izan dela adierazi berri du Nafarroako Pilota Federazioko epaileak, eta nik uste bai lehengo berbera aterako zutela, lehen erabilitako pilota lasaiago hori. Ea zer egiteko gauza biren pilota honekin. Sake ona, ondo baztertuta eta gaina altura gutxikin. Baina bikain sartu du berria hor Mendiburuk eta era berean jaso, bigan jaso. Iturriaga, bato perditik zabaldu eta ezin jaso gero. Ainoa Ruiz Infantek 7 eta 15. Iek egindako, zabalduta egindako lehendabiziko tantoa Jerak 7 eta 15. Eta horrentxe behar dute, tanto giratxo bat. Hori da, baina sakiakin tantua agintzea pasatzean hasieratik. Eta hori, Jerak aurreko jokotan dejadakin, mina itia lortzen. Sakearekin ere sarraskian bi eragintzen orain urrena jokatutako udaberri torneoaren finalean, baina nik uste gaur horrelakorik ez dugula ikusiko, Ane Mendibururen ezaugarriei biztaizu eginda konturatuko baikara, Ane oso atzelari segurua dela, eta egun txar bat ez baldin badu behintzat, pilota asko eta asko bueltatzen dituen horietakoa da Ugartearra, eta gaur ere horretan ari da. 8 eta 15, oraingoa berak galdu du, Anek berak galdutako pilota izan da azken hautxe, baina bigainari da. Pilotei behar bezala eta ongi erantzunez. Esango nuke Jerak azkenian atzian indun lehenengo tantu izan dela, oso ondo baztertuko izan delako, eta hor azkenian paretan kontra jo sartu behar izan du Anek eskua, eta ezin izan du altxatu. Alaxe izan da, atzean Jerak egindako lehendabiziko tantoa, bestela moztuta bat, eta txokoan bazterruta beste bat badu, zabalduta egindako beste batekin batera. Beste tanto bat jokoan, 8 eta 15 markagailuan, Ane Mendiburu sartuko da jokoan, 5 eta 4 denetik. Pilota lautardiraino bidali, 5etik. Zailtasunekin baina jaso, Irantzu etxe beste, oraingoan moztu, Mendiburu abiatu da,
Eta 3 terditik atzeratu. Atzera xamarrera etorri da, lau eta laurdenera etorri da jera, baina pilota ekartzeko inolako trabarik ez du izan, atzera berriz ere. Anek seira, ia seira, eta azkenean eskua aldatzea erabaki du, eskuinarekin sartzeko prest zegoen, eta azkenean esku ezkerrarekin jo du, eta ez din izan du bueltatu. Irantzu Etxebestek 16 eta 8. Anek oso zabaletik jo du pelota eta kruzauta zetorren, así que azkeneko momentuan eskua aldatu berriz du Irantzuk. Eta bueno, tanto honetan ikusi deu ane pelota ondo bastartzen. Eta nik uste bikote gorria oso partida kompletu egiten dela orain arte. Sarri xamar berak hori egiten du, pilota baztertu eta pilota gaitzei erantzun. Eta gaur ere zeregin horretan ezin hobeki ari da. Han Mendiburu eta berriz ere luze atera ditu. Atera du sake hau, aurreko zenbait sake atera dituen modu berean Ruiz de Infantek eta ez dinekarri. Irantzu Etxebestek eta nik uste da pena eta ernegazio puntu bat baduela berarekin, beratarrak. Bai, eta nik uste Ainoak sakeian dinamika ez dula aldatuko, hau da atzea sakatzen jarraituko dula. Eta bueno, aurrian moztuta eta arriskau berrian edo zabalea sakea ateiaz arriskatu berrian, bere hortan atzea eta atzea jarraituko dula, mina ondi jaiteulako. Lehen apurtxo bat motzago sakatzen ikusi dugu eta oraingoan luze, baina azkenean pilota hori eramaten jera saiatu behar izan da eta ez din izan du. Pilota ekarri 18 eta 8 joaten ari zaizkiera bat. Ruiz de Infante eta Mendiburu. Bai, azkenean barkau. Ainoa sakeekin mina ondia egiten nahi da, okerrez banago 9. sake izan da. 9. bai, 9. Bikote gorriak 18 puntu ditu eta horietatik 9 Ainoak sake zendako tantuak izan dira. Eta bueno, baita ere aipatu nahiko nuke Irantzu gainuntzeko partida eta sake gehiago bueltagoa zibili dela, atzian zendu igual ibili dela eta gaur balitekela finaleko nerbilueke eragin izana. Behar da hori izango da, bestelako partidetan Irantzuk hobeto jokatu duela ikusi baitugu, eta nik uste zeharo ernegatuta eta arranguratsu dagoela. Irantzu 19 eta 8, 22 minutu partidak, eta ordu erdi pasatxoan garaipenetik oso hurbil jartzea lortu dute. Ainoak eta Anek segitu beharra dute noski lanean 22. ailegatzea eskuratu arte, baina tira, hemen gauzak errotik aldatu beharko lituzkete Leitzarrak eta Beratarrak zerbaitetarako aukera izan dezaten. Bai, nik uste Irantzu ez da bilela komoda, ez duelako pelota etzakolako ondo sartzen eskuan, partida hasiera-hasieratik. Da bueno, saketan hor atzetikan azkenian fuerte jotzia baino garrantzitsu izatea bakurtu eta altura ematen saiatzea. Eta lehen Ainoak Anneri egin dion modu berean, oraingoan jerak Irantzuri benga Irantzu esan dio bibi berrez, animatu eta jarrai dezan oraingoan akats nabarmen xamarra egin du Otxandiarrak Ainoa Ruiz de Infantek eta 10. egitea lortuta 9 eta 19 ea honekin batera lortzen duten pilota aldatu eta dute eta ea pilota berriarekin lehengoa izango da noski bizenbaki duna Nafarroako Pilota Federazioko Mikel Sarasa Erizek aipatu duen edo jakinarazi duen bezala bizenbaki duen honekin ea gauzak eta dinamika aldatzeko aukerarik izaten duten finala berdintzen saiatzeko behintzat. Hori da, oin pelota honekin sakez min gutxi egiteu hierak, baina bueno, gero tantuan ziarrik uste deu bikote urdina hobeto dabilela pelota honekin, komodao, eta behien jokua egiteko aukera gehiago ideala izaten. Tantoa jokoan da, ikus dezakezuen legez, moztu. Ainoa Ruiz de Infantek, bote txarra egin dio jerari, baina jasotzen saiatu da, gero Zabalera. Bejada egiten, Zabalerantz bejada botatzen saiatu da, Mendiburu. Baina ezin, azkenean txapazpira joan zaio, tartean izan da oztopatze txikiren bat. Esango nuke Jeraren eta Anneren artean izan dela
traba txiki hori, ez dut behar bezala ikusi kamera dela medio, baina Bai. azkenean ezin izan du. Han eta hiera trabatu india, baina bueno, haenek pelota join du, beraz, jogotzen bau ja, buelta ez du emango epailiak. Geldi geratu balitzak aso epaileak erabakiko zuken tantoa berriz jokaraztea, baina pilota jo duen ezkero, ez den. Hori da. Erabakirik aldatu, pilota joa dago, ez Zabaleko izan eta tantoa beraz, urdinentzat, urdinek lortu duten 10garrena. Hanek ondo baztertuako pelota izan da, eta Irantzuk ezkerrakin ondo altxatu du. Eta hortxe Hanek aukera berrize, atzera eta baztertuta ondo, Irantzu ezkerrez. Gorria sartuta ongi eraman du, berriz ere Zabalxeagotik oraingoan motzago, laburrago, Mendiburuk Hain behar baztertu. eta Etxebestek azte pilota jarri dien, aurkariei bereziki Ane Mendibururi, gero atzera Anek berak, besoa luza eginda ongi. Mendiburu 3 eta 4 denera, ia lautik. Hori da, hiera dejada botatzen hasi da, baina Ane bertan zeon zain. Eta horrezta gitzerre egin nahi izan duen jerak, Zabalegantzko efektua hartu du pilotaka da horrek, nik uste behar bada gaizki joa izan dela eta eskuan ondo sartu ez izanagatik joan zaiola Zabal aldera. Nik uste Zabalea eta atzea bota nahi zula, baina, bueno, azkenean Zabaleko arrastuan gainean indu botia, eta tantua gorri, 30 sakea Ainoak. Eta pilotaren norabidearekin berak ikusi duk, hori kanporan zioala eta horrek barruan izateko ez zuela askori behar, baina kanpoan izango zela nabarmen. 30 Sake ona, luze, 7 eta 4 denetik. ondo Irantzu. Ongi moldatu da Irantzu Etxebeste eta pilotazaleak txalotzen ikusten ditugu. Hauek finala nahi baitute. Finala hautsita ikusterik ez duten nahi eta horretara etorri dira. Pilota arratsalde bikain bat pasatzera. Atzera Iturriagak, Mendiburu 4 eta 4 denetik ongi moldatu da. Moztu Iturriagak, 2 eta 4 denetik jaso, Mendiburu gero dejada. Jerak berak beste dejada bat Ane Mendiburuk. Eta Zabalera dejada egiten saiatu da Irantzu Etxebeste, baina ezin azkenean pilota bera galdua izan da 21 eta 10 tantoa Mendibururen eta Ruiz de Infanteren alde, erori da. Bai, eta jendia finalaren gogoz ikuste deu, txalo zaparrada izan du tanto honek, partida ziran ondia olako tanto pare bat, hor aurrian jokua nahaztuta ibili duena, lurrian bueltaka ibili dianak. Eta bueno, hendik bikote urdinak ez du etxi eta hortxe jarraitzeu. Eta ikusten dugu zaleak pilota gozoz eta final gozoz daudela. Hauz izan da, Bizkaitarrak atera duen azken sakea, 5 eta dira baztertuta, ezin eraman Irantzu Etxebestek 22, Ruiz de Infantek eta Mendiburuk 10, Iturriagak eta Etxebestek amaitu da finala, eta tantoen erdiak 11, hain zuzen ere, sakearen bitartez egitea lortu du. Ruiz de Infantek 22 eta 10, sakearekin puskatu du partida, Ainoak. Bai, egia esan, bikote gorritikan azpibarrako genuke bi bikoteak oso ondo ulertu diala, Ane atzean sendo ibili dela eta Ainoak sakez mina ondia indula, eta saketan ondala partidako gakua. 22 eta 10, bigarren torneo honetako txapela Anerentzat eta Ainoarentzat izan da, segidan ekingo diote antolatzaileek eta bertako agintariek sari banak eta ekitaldiari, horretarako Iruñeko udaleko zinegotzi den Maria Caballero izango da, eta baita kultura eta kirol zinegotzia den Raul Armendariz ere, eta bi horiekin batera Ana Carrera salearen ordezkaria arituko da, eta Reino Gurmeten ordezkaritzaren izenean Beatriz Preciadosek hartuko du Reino Gurmeten lekua, eta bukatzeko Adosen izenean Maitek jantziko dio ekitaldiaren amaiera aldera txapela Sarai elkartearen lehendakariari Mari Jose Orari txapel bat iaz elaren aldeko jaialdia izan zen, orduan Juan Carlos Unzueri Jera Iturriagak jantziztion txapela Maite kantxan jokatzen egontzelako, eta aurten ez dugu aipatu, baina Sarai elkartearen aldekoa da, hemen bildu den diru guztia eta irabazi guztiak Sarai
Nafarroako Bularreko minbiziaren aldeko elkarteari bideratuko zaizkio, eta lehendakari den Mari Jose Orari, Maite Ruiz de Larramendi Mujikak, adosen izenean, Maite Ruiz de Larramendi Mujikak jantziko dugu txapela, sari banaketaren amaieraldean, sari banaketari ginga jartze aldera. Txapelketa hau amaitu da, baina aipatu behar dugu arratsalde guztian zehar, arratsaldeko 5:30 hasita 3 partida izan ditugula, neska gazteen bat, mutiko gazteen bat, eta gero pilota egokutuko beste bat ere bai, eta bertako Iruñeko Peñen Federazioaren ekitalditxoa ere izan da, eta bertan entzierroko taketak eman dizkiete, Peñako kideek hainbat laguni, beste Mari Jose Ora Sarairen lehendakariari eta Espainiako telebistakate batean entzierroetan emankizuna gidatzen aritutako Javier Solanori. Horren ondoren ikusi dugu finala eta finalaren amaierara iritsi garen honetan, laster ekingo zaio sari banaketa ekitaldiari, baina naroa finalarekin ez gara zertan geratu, finalarekin ez dugu zertan geratu. Txapelketan 6 partida izan dira final honetara iritsi aurretik, eta horietan maila polita eman duzue, eta finalarekin batera beste 6 partida horiekin ere geratu beharko dugu. Bai, hori da, hori nik uste bikote urtinak normala dan bezala, gaur ez duela bere maila emateik izan, da horrekin triste hongo jala, baina bueno, bestela txapelketan ziar lan oso nahi due, oso ondo moldatu ia hiera eta irantzu bilak, eta irantzu naiz da oin arte aurrelaia izan da, txapelketa hontan, atzelai postuan, bikainaritu da, naiz da gaur finaleko egunean ez duen bere eguna izan. Hasi da bertako izelaria finalaren sari banaketa ekitaldia gidatzen, Uraxe ikusi eta entzungo dugu, eta emanaldiari amaiera eman baino lehen, bi txapeldunak eta alba da txapeldun ordeak ona ekarriko ditugu, haien testigantzak eta sentsazioak bildu gura baititugu emanaldia amaitu aitzinetik. Aurrena, sari banaketa ekitaldia ikusiko dugu, eta gero jada Ainoaren eta Aneren testigantzak jaso, eta hitz egiteko prest baldin badira, Gerarenak eta Irantzurenak ere jasotzen ahaleginduko gara. Aurrena, esandakoa, sari banaketa ekitaldia ikusentzungo dugu, eta gero etorriko gara elkarrezketak egitera, ona, gure komentario gune honetara. Sari banaketa ikea, da txapeldunak ekarriko ditugu, eta gero jada emanaldia hontu, eta listo. Hori da. Zango diotez mozteko, ze igual moztu dugu. No, vale, te las traes, dile ya. Oian eta txapela? ¿No hay pisado? Ez dakit dena elkarrezketak non egin behar dituen, hemen edo han edo... Igual atzeko honekin, hementxe, bai. Ese es el que da... Pues encima hoy ya no te invito a la cerveza, que te invito. Ahí delante. Delante de... Sí. O espérate.
Ahí tenemos también a don Raúl Armendariz, concejal de Servicios Sociales, Deporte y Salud, y a don Javier Conde, presidente de la Federación Navarra de Pelota, entregando los trofeos de subcampeonas a Iturriaga y Echeveste. Y ahora, eta orain, txapeldunak, vamos con las campeonas, fortísimo el aplauso para ellas, 22-10, arriba, 22 en el cartón colorado, Ruiz de Infante, Ainhoa y Mendiburu, Ane, zorionak, irabazteagatik. Ahí están, en lo más alto del cajón, recibiendo el lote de productos de Alea de manos de Ana Carreras y de Reino Gourmet de manos de Beatriz Preciado. Producto de la tierra como el Reino Gourmet. A continuación, don Raúl Armendariz, concejal de Servicios Sociales, Deporte y Salud del Ayuntamiento de Pamplona, y don Javier Conde, presidente de la Federación Navarra de Pelota, entregan los trofeos de campeonas. Y ahora viene lo mejor, las chapelas de manos de doña María Caballero, teniente de alcalde del Ayuntamiento de Pamplona, y de doña Mari José Ora, presidenta de Sarai. Ruiz de Infante, eta Mendiburu, txapeldunak! Por último, van a recibir también sendos pañuelos de manos de Alea, que ha venido Ana Carreras en representación, y también de Beatriz Preciado, de Reino Gourmet. Bueno, el año pasado nos citamos aquí también en este mismo escenario para vivir una noche muy mágica y especial. En aquel entonces fue para la ELA y en la figura de Juan Carlos Unzué. Hoy, en este festival solidario en favor de Sarai, A2 Pillota, de manos de la presidenta Maite Ruiz de Larramendi, quiere hacer entrega también de una chapela para Sarai, para Mari José Ora. Mila esker, Sarai. Zure lanagatik. Gracias por vuestro trabajo. Muchísimas gracias de corazón, bihotz bihotzez, mila esker, benetan, de verdad.
Vamos, todos los representantes. Gracias, tenemos que dar las gracias también a Maika Televista, que está realizando la retransmisión en directo, a los pelotaris que todavía están por aquí, que han participado en este festival solidario para hacer una bonita foto de familia. Y lo dicho, gracias de verdad, benetan de corazón, bios bihotxez por venir, etortzeagatik. Mañana y en los sucesivos días, que lo paséis muy bien, felices fiestas a todos. El año que viene nos vemos de nuevo la tarde del 5 en el Frontón Labrit. Muchas gracias. Las perdedoras. Aurrena galtzaileak harrapatuko ditu, Jo Iturriaga daukagu aldamenean, jera ez da posible izan. Ez, nik uste ez, batez saketik alde indiula partiduk, jokatzeko gineude, baina saketik mina handi indiu eta ezin izan du da, ez? Antotxo batzuk amaitzea lortu duzu moztuta bat, txokora bastarduta beste bat, eta baita beste bana zabalduta eta atzera jota ere, baina hori ez aparte ez duzu beste zer egiteko aukerarik izan, bereziki Ainoak ikaragarri asmatu baitu sakearekin. Bai, nik uste hori dela, ez? Saketik nagusitzen hasten zen, tanto zuzen egiten ez bazun ba nagusitzen hasten zen, bigarren pelotakadare balekoa oso aurren gelditzen zitzaion, eta gero zaiezen, ez? Era defensan ibilitan, nik uste horratzen irantzu ba konfiantza galdu dula errestoan, eta hortik joan dela partidua. Ezpenakin zen ibintzat jokatzeko sensazioakin, jokatzeko gogoz gelditzu nahi. Hane Mendiburu bere ohiko ezaugarriei jarraituta, pilota baztertuz eta tanto egiten saiatu da.
eta tanto batzuk amaitza lortu du horrela, eta pilota ere nahiko txomugitu du. Nik uste hanen ezaugarri bat dela pilota ikaragarri baztertzen dola, ez? Eta gaur ikusi da eman beharrik ez daula miniteko, aurtzen zun bakoitza erki baztertzen zuen amine hundi egin dula, ez? Pilotaka ezkerpareten sartuz. Halere honekin bakarrik ez da geratu behar, aurrez egindako lanarekin ere geratu behar duzue, hori aintzadetxi behar duzue, eta txapelketa polita jokatu da iritsi zarete gaur finalera. Bai, nik uste bi partidu zaiatea egin zela aurrea, zerbait egatik gaudela final hontan, guain pena ematen dula, baina, azpitxapeldun izateare polite da. Eta hemendik aurrera plazaz-plazako datorren astean hasiko dena, eta pentsatzen dut buru belarri bai antolakuntzan eta baita jokatzeko ere horri begira, arituko zaretela. Bai, ez, guain hau bukatuta beste hasten da, plazaz-plazan hasiko gaur ja festa giroan da herriz herribiliko eta gustorare bai, ez, beste modu batera, festa giroan eta gogoakine bai. Ederki begira, gaur ez duzue aukerarik izan txapela irabazteko, baina izango dituzue. Aurrean zen ere bestelako aukera gehiago, eskerrik asko. Eskerrik asko zurune. Eta jarraian Irantzu harrapatuko dugu momentu batean. Mirando pa aquí. Gelditzen zitzaidan zazpia eta saiatu naiz errestatzen, baina gaur joan zezkitenak beti, ez naiz komodo sentitu hor, eta orduan ezin izan dugu sobera gure jokoa egin ere. Gure pilotakin bai lortu dugula tanto atzukitia eta jokoan gehiago sartzia, baina bertzela errexe irauzi dugu. Ainoak sakeekin erabat asmatu du eta zeharo ibili zaituzte dantzen, eta zuri ere pilota dezente baztertu dizkizu eta zuk ezin izan dituzu jaso. Hori da, bai, Ainoa sakatzaile handia da eta gaur ederki baztertu ditu, ezkerrez eramateko problemak. Gero eskuinez ere batzuk eramatekoak ziren eta joan zaizkit, orduan horre tanto hauniz joan dire sakez eta pena bat hola joatia bai. Halere, sentsazioa eduki dut zuk ez duzula beste partidetan bezain beste gozatu edo gozakaitzeago ibilitzarela beste partidetan askoz garbiago eta askoz gehiago sartzen baituzu eskuan pilota. Bai, hori da ez, behin sakiakola ezin eramin ibilita, azkenien buruak ere bere lan egiten dut eta gaur ez dut gozatu gehiagi kantxan, nahiko nuke pixko gehiago egin, tanto batzutan bai sartu naiz eta aritu gara, baina ez da nahikoa izan. Finalean ez duzu irabazteko aukerarik izan, baina aurrera begira ere jarri beharra dago, hemendik aurrera zuzenean plazaz-plaza txapelketara joko duzu edosekoek eta bertan izango duzula pentsatzen dut hurrengo helburua bertako txapelketa hura, plazaz-plaza izango duzula pentsatzen dut, ez da Irantzu? Bai, asmoa bai bertan egoteko, gero udako festivaletan ere parte hartzeko, baina ikusiko dugu pixko bat aberre atzeko sakiok eta pixkote mejotzen dugun horre egoteko eta antzinera segitzen. Ederki, eskerrik asko, gaur ez da posibilizan, baina izango dituzue aitzinean ere beste aukera gehiago, hemendik aurrera. Mila esker. Hauexek Irantzuren hitzak eta laster bi txapelunak, Ainoa Ruiz Infante eta Ane Mendiburu ekarriko ditugu elkarrizketa gune honetara. Ainoa eta Ane behar ditu. Lehenengo solta gero Ane. Bai, banaka. Hementxe daukagu irabazleetako bat, Ainoa Ruiz Infante. Ainoa, zuk markatu duzu gaurkoan finalaren diferentzia, eta bereziki sakearekin erabat asmatzen ikusi zaitugu, tantoen erdiak 11 egin dituzu esakez. Bai, hasieratik ez, hasina sakagaz oso ondo, gero egidea, igual erdire joan direla asko, baina, zazpira arte edo ertzen ziren, da orduen hor karga asko hartzen zauen, orduen, bai antzuk hori, azkenean nervioak az edo, distantzia handi hartu dugu, da orduen hori buelta emotea, askotan, eta final baten ganera, gatza da, baina, gu, igual bidea utxukuna haukin dugu, baina, jarraitu behar ginen, naiz eta faioen, hori, segidu behar zan, hogeta bire heltzera, Sakeak laburrago, luzexeago eta atzera zazpiko ere nahiko boto dituzu, era guztietako sakeak, baina guztietan emaitza berdintxua, tanto asko, jamaika, tanto egitea lortu dituzu sakez. Bai, sakatzaila naz ez, edo,
dekoten armarik onenetarikoa sakea da, bueno, aprobetxau egin behar da, eta final baten gehiago. Ubiden 28 espero baino samurra irabazi zenieten Andreari eta Olatzi. Gaur ere 22 eta 10 nahiko erraz, edo nahiko aixi hartu dituzuen mendean Jera eta Irantzu, pasaden ostiralean erratzun, ez dutu nahiko eman zizueten, aurkariek? Bai, erratzuko partide, kriston partide izan zen, gu hasi ginen galtzen, ez ginen kapaz tantoa sartzen Eneritz eta Maiteri, oso sendo ibili ziren, baina, bueno, gero, ikusi nagoen niri lagundu behar nautzela, da, bueno, markagairo irauli egin ginen, eta, bueno, izugarrizko partidu hori egin eta gero, bueno, igual konfiantzak gehiago satoz finalera, baina argi aukindu guanek eta biok, gaurko partide bai, oso gogorra izen alzala, azkenean ez da izen hain gogorra, baina, bueno, hasieran bai, ibili egon dire tanto luzetxoak edo nahazte askogaz, baina, bueno, gero jasakeagaz, igual hori apurtu egin dut. Ez nuke elkarrizketa bukatu gura, nire lanan nabarmendu barik, gaur atzean asko gozatu du eta ohi duen bezala pilota luze ibiltzen eta pilota asko gozatzen ibili da. Bai, Ane kriston atzelari da, beti zure hori aurrelarien atzean dau, beti aseguru bat da, pelota batera basoaz, baina ez baduzu ikusten uneko egunean klaru, badakizuan hor dauela, eta ganera asko jotzen, atzera botaten eta batez be baztertzen, eta askotan hor daugakoa, igual ez da bota behar hainbeste atzera, igual baztertuz nahikoa da. Eta hurrengo helburua, datorren astean hasiko den plazaz plaza txapelketa izango dela pentsatzen dut, ez da, Inoa? Bai, hori da, ontze udara luze bat dekogu, plazaz plazako txapelketagaz, gero herri eta jaietako lagun artekoakaz, baina, bueno, ontze saiatzen hori gozatu, ontze igual niretzako plazetako frontoiak ez diren nire puntu honenak, baina, bueno, azkenean udara hori gozatzeko dau, eta pelotan hori ingo dugu. Azkena, txapelan norbaiti eskaini gura batzazu? Bai, oindala 2 urte nire izeba minbizi batengatik hil zan, nire, bigarren ama bat izen zan, eta, ganera gaurko final hau Iruñako Sarai elkartea kanzer de mamangatik izen da, nire izeba esan hil minbizionengatik, beste batekin baina, segun oso berezia da, txapela hau beretzako, zuretzat iziko. Ederki basana geratzen da Inoa, zorionak eta gozatu txapelaz. Bale, eskerrik asko. Eta han Mendiburu ere hemendik dabil, beraz bere adierazpenak bilduko ditugu amaitu aurretik. Elkarrezketekin amaitzeko ametxo dugu laugarren protagonistan Mendiburu beste txapelduna zorionak ane. Eskerrik asko. Finala ez da espero bezain gogorra izan, Ubiden ere etzen espero bezalako partida izan, gogortasun aldeari dagokionean, baina gaurkoan zure ohiko tasunekin jokatzen ikusi zaitugu, pilota astintzen eta pilota gaitzak zirenak eramaten. Bai, nik ere final gogorra espero nuen, hala ere, esan zuen bezala, hasieratik txapelketa nahiko ongi ibili gara, eta konten indako partidakin ze faio gutxi intugu, Ainoak ere sakakin ongi ibili da, mina handia indu, hori da, konten. Ainoak 11 tantoen erratiak bukatu ditu sakearen bitartez, arma nagusia eta arma garrantzitsua duela berretsi du gaurkoan ere, eta hortik bidetuta eta zure lan onari esker ere, lortu duzu, txapela irabaztea. Hori da ez, Ainoak beti sakakin kriston mina indu, Ubiden hor egon zen ere partiduan klabe do, eta nik ere asko arrimatu du gaur, hor ere mina hundien dugu, eta faio gutxintut. Duela hilabete batzuk, ez dakitza finaletan izan zen, beti bigarren zinela esan zen idan, iaz ere ezin izan zen nuen txapela jantzi, finalera iritsi bai, txapela jantzerik ez, aurten txapela jantzi duzu. Hori da, beti segundona edo deitzen naiz, ze joan urtan ere San Fermineko txapelketa hontan bigarren, plazaz plazare bigarren, baina jazta, 3. hontan irabazle.
Hirugarrenean omen dator Arantzak entze, da zure kasuan hala etorri da behintzat. Ia zetzen nuen, aurten beste gozatu, aurten bai ala. Bai, gaina hori Nafarroko izan eta San Fermineko txapelketa hori irabaztea kriston ilusio egiten ziten, eta lortu dut. Hurrengo helburuak zein ditu honek? Ba, ez dut helburu konkreturik, igual ongi jokatza partidok eta gustora biltza hori, disfrutatzea. Laster klubak plazaz plaza txapelketa aurkeztuko du, datorren astean bertan hasiko da, eta han izango zarela pentsatzen dut, eza? Hori da, bai, hortxe biliko naiz, eta ber txapelketa polita egiten dugun, eta alba da irabazten duten. Bukatzeko azkenan, baten bati eskaini nahi diozu txapel hau? Bo, etorri direnei, nire familiari behin hori gehien bat, eta animatu nauten guztiei. Edarki ban, eskerrik asko eta zorionak, disfrutatu txapelaz. Asko zuri. Eta bukatzeko Naroa irrekarriko dugu bertara, emanaldia amaitu baino lehen. Elkarrizketak egin da lau protagonisten hitzak entzun da bukatuko dugu, emanaldia, Naroa finala ez da espero bezain gogorra izan, baina gozatu dugu. Bai, hori da, egia esan, uste baino motxo izan da, hor zaken mina hundi egin duelako, baina tanto oso politak egotia. Jendian ikuste tantoetan asko disfruta duela, betan txalo zaparra gara gota ikuste, eta aurrean kontak egin dira lau pilotaia naztuta behien posiziotik atean da, eta nik uste dugu politak gara. Egia da bai, gaur bikote urdinak ez duela behien berezko maila eman, baina nik uste hori bikote gorrian merituare izan dut. Finalaren balorazio egin dugu, txapelketaren inguruan zer esan daiteke? Egia esan, txapelketa partida danak onak atea dira, jendiare hurbildu da, eta finala irutsi dian bi bikotiak, zondo duenak izan dira, eta gaur finala beti ezberdina izatea, baina gaurko partidakin bakarrik dira geratu da. Tentsioa dago, kirioa daude dantzan eta finalak beti izaten dira final, eta labritzen jokotuta, are garrantzi eta are nabarmentze handiago hartzen dute finalek. Bai, hori da, azkenean beti nervio gehiago teia finalian, eta partidan oso kontzentratea ez basa azten, ohartzeako partida jokitan. Eta hemendik aurrera begira jarriko gara, eta Ainhoa Ruiz de Infantek elkarrizketan aipatu du, jaietako erakustaldiak izango dituela buruan plazaz plaza txapelketarekin batera, jarraian, aste honetan plazaz plaza txapelketari ekin aurretik Iturenen eta Lesakan izango dituzte partidak, eta Alegian ere bai, eta datorren asteko larun batean, hilaren 15ean, plazaz plaza txapelketari ekingo zaio Nafarroako Iturenen, Iturengo plazan, datorren astean aurkeztuko da txapelketa, oraindik ez dago erabakita Iturenen hasiko dela bai, baina non amaituko den oraindik ez dago zehaztuta, eta hortik aurrera izango dira partidak non nahi udako festak eta plazaz plaza txapelketa direla eta. Udara dator, da udara pelotaiantzat normalian partida askoko sasoia izatea, eta partida egarrak izan dira, kuchillokin, eta festakin nuen. Plazaz plazan zuet zaitugu bertan izango, bestelako konpromiso batzuk badituzulako, baina alere pentsatzen dut pilotaren aktualitatea eta informazioa jarraitzen saiatu zarela behintzat. Hori da bai, eta udarako partida sueltuak eta jokatuko ditut, bestelako joko nago, eta plazaz plaza ez da jokatzen, frontoitan. Hori da, frontoietan ikusiko dugu Naroa Agirre, eta gu ere frontoietan ikusiko baituzue, behar da urrengoan plazaz plaza txapelketaren finalean. Besterik ez, pilotazaleok eta ikusentzuleok, hau izan da San Fermin torneoaren bigarren edizio honek eman duen guztia, partidak, saribanaketak eta elkarrizketak eman duten guztia eman dute, hau izan da eskaini beharrekoa, bagoaz, bihar San Ferminak hasiko dira, baina pilotari dagokionez, gaur hasi direla esan daiteke, Ainhoa Ruiz de Infantetan hemen diburu bigarren urtez San Fermin torneoaren txapeldun. Besterik ez, urren arte, Gabon, Iruñetik.